IMH-en ziklo guztietan jarrerari garrantzia ematen saiola, eta teknikoki onak izatea garrantzitsua izan arren, nik usten dut enpresak ere ados egongo diala, iniziatiba eukitzia, ikasteko gogo eukitzia, taldian lana itxen jakitia, autonomia, hortan ona bagera, ikastea eta onak izatea teknikoki ondorio bat izango da. Eta bienalak ere erakusten digu ze garrantzitsuak geran, Elgoibar mundura eramaten gaituzten enpresa askokin, hemen daukagu dano bat, nagusietako bat izango da ladik. Eta ze garrantzitsua dan kolaborazioa, bertan ikusten ditugu enpresa asko, beraien artean lehian ari dian enpresa asko, baina liberian kolaboratzen, eta uste dut hori balore oso importantia dela, gure herrixak bereizgarri bezala bizi duguna, eta uste dutela importantia dela zuek ere bai, zuen izaeran baloroiek eramatia Elgoibartik, eta espero dut hemen pasatu zuen denbora horretan, gure herrixan dauzkagun balore karakteristiko horiek ere zuekin eramatia. Gure sektorean lau erronka daude. Talentua, digitalizazioa, ingurugiro sostenibilitatea eta kolaborazioa. Lau erronka nagusi dira lantzen ari, garatzen ari geranak. Baina bereziki dago bat dela talentua, enpresek beharra dute, jende beharra dute, zuek bezalako pertsona prestatuen beharra dute, orduan, zentzu hortan, lanean ari gera gauzak egiten, talentua sektorera erakartzeko, kosta egiten da, gazteak gure sektorera biltzea. Bere alkua zuentzako goguaiki, eta gustoko horretan jarraitzia. Zeozetan basadiz, zure bizitzaren parte handi bat horretan pasauko zu, hobe gustora egotia, bai? Hori da, atzo telefonotik kontauziana, eta hor nola hainbat gauza dauzkagun, nik pixkaten dizuet laburpen bat, orduan txalo bat berriz ere aitorrentzat.